berrepente horrituko da beste burdin sare batekin. Hau istu gauan. Eta orduan, ura pasako da, eta zikina txikiagoak ere pasengo dira. Eta gero beste bat. Bai? Txikiagoa indikan. Eta orduan, trabatzen jungo da, zikinik txikienak. Hemen azkagun, burdin sarea dakate, ea horraze bat bezala, bai? Burdin sare bat beste batekin kontra jarrita, bai? Orduan, ja trabatuko dira gauza, indikan ikusi dizaztu dugu, baina ja gauza nahiko txikiak, feixe. Adibidez, pipa zara. Lehen aipatu dugu, honean datorrela, zuen etxetako zikina, baina kaleko ere bai. Bai? Segur ikusi dituzuela askotan, barren mergoan nola dabiltzan kamain txiki batekin, eta hor, da ezkate erratz batzuk biraka bai, eta gura botatze dutenak. Horiek jasotzituzte, kalean dauden, hostoak balira bakarrik, baina ez, txikleak, pipazalak, goxokien paperak, bai? Zuen pipazalak jasotzituzue?